diruzaintza eta kontu hartzailetzakoei epe hauek erraztu izana. Urrengoko puntura joko dugu. Ondorengo alkatearen dekretuaren berri ematea. 317/2024koa, AD 2025 urteko udala aurrekontuan herritarrek parte hartzeko ildo nagusiaren onarpena. Miren, mesedez. Eskerrik asko berriro ere, hemen batzordean aztertu izan duzan proposamena alkatetza dekretura gero bideratu dana. Hemen komentatu zen diru kantitate aldetikan aurreko urteetan eta bezala, inbertsioen 25% planteatuko zala, izango litzateke aurtenko zenbatekoa kontuan hartuta, 700.000 euro datorren urtera bideratuko litzatekena aurrekontu parte hartze haietan, eta bestela daten aldetikan hor zegoela aldaketa nagusia, herritarrek proposamenak helarazteko epea apirilak batetik ekainaren 30 jartzea pentsatu zen, oda bigarren hiruhilekoa, eta horrela teknikariek hirugarren hiruhilekoan uztailaren batetik irailaren 30 aztertu ahal izango lituzkete jasotako proposamen guztiak txertatu ahal izateko aurrekontu proposamenean. Urrengokoa, alkateak esku ordetut 2023ko parkatu kontu hartzailetza funtzioaren emaitzari buruzko urteko txostenaren berri ematea. Miren, mesez. Eskerrik asko, hemen ere komentatu zian bezala, ondorioak jarriko ditut. Aurtengo kasuan, edo 2023an markatu, ez dira egon fiskalizazio edo esku hartze txostenik eragozpenekin, bestalde batetikan kontu hartzailetzak ez duenez eragozpenik aurkeztu behar izan urtean zehar, ez da beharrezkoa izan finantzatutoretzako organo honen iritziaren aurkako ebazpenik edo dekreturik onartzea. Bestalde, kontu hartzailetzaren eginkizuna ez betetzeari buruzko txostenak, hauek diala udal batzantatik pasatu dian txosten guztiak, guztira 8 txosten egin dia, eta beste horren beste, hau da 8 ebazpen edo osoko bilkuraren akordio onartu dira ez egitea baliozkotzeko. Eta horiek zerrendatuak daude. Gainera, justifikatu beharreko ordainketak justifikatzeko kontuen kontrolaren emaitzak esaten du ez dela egon kontu hartzailetzari buruzko txostenik. Kutxa finkoko aurrerakinen justifikatzeko kontuen kontrolaren emaitzetan ez da anomaliarik antzeman edo horren aurkako txostenik egin, eta diru sarreren arloan ez da antzeman anomaliarik, bestelako kontrolak jarri dialakoak ez aurretik. Urrengoko puntu, alkateak esku ordetuta tokiko gobernu batzordeak hartutako erabakien berri ematea. Estar, mesez? Egunon, irakurriko dut tokiko gobernu batzordeak hartutako akordioak urtarriaren 26-tik otsailaren 16-ra. Lehenengo kontratazio mailak egindako proposamena onartzea, Amorebieta-Txanoko berdegune eta jolaslekoak hartatzeko zerbitzuaren kontratua esleitzeko. Bigarren, espedientea onartzea, Amorebieta-Txanoko udalaren adinekoentzako eguneko zentroa zerbitzua emateko behar den laguntza teknikoa kontratatzeko. Hirugarren, espedientea onartzea, Amorebieta-Txanoko udalaren nagusien etxea dinamitzatzeko laguntza teknikoaren zerbitzua kontratatzeko. Laugarren, espedientea onartzea, Amorebieta-Txanoko udalaren adimen eta garapen urritasuna duen pertsonentzako eguneko zentroaren zerbitzua emateko behar den laguntza teknikoa kontratatzeko. Bosgarren, Montorra auzoko 3. eta 4. zenbakitan dagoen higiezina birgaitzeko obra lizentzia luzatzea. 6. Herkoles auzoko 2. zenbakian dagoen eraikinean estalkia lehen goratzeko obra lizentzia. 7. Boroa UI13ko 2/4 luzatean trokelen biltegia egiteko obra lizentzia. 8. Ogenabekoa 2. zenbakian dagoen eraikinean igogailua jartzeko obra lizentzia. 9. Esleitu Amorebieta-Txanoko berdegun eta jolaslekuak hartatzeko zerbitzuaren kontratua. 10. Zuzendu Amorebieta-Txanoko udalaren adimen eta garapen urritasuna duen pertsonentzako eguneko zentroa zerbitzu egiteko behar den laguntza teknikoaren lizitazioa arautzen duten pleguak. 11. Amorebietako 1985 registro finka bereizteko lizentzia.
12 obra lizentzia eta aldatzeko 13,2 kilovoltera Amorebita B diazeteolau eta berezi ZTB-a desegiteko. 13 lehen okupazioko lizentzia Arriagane poligonoko ui almazenez pelau lurzatian dagoen industria eraikinerako. 14 obra lizentzia Aretsa Soloetan mendira sartzeko zubia handitzeko, Garaitondo auzoko 127. partzelan 5. poligonoan. Zazpigarrena, EJPNV eta Sozialistas Baskos Euskal Sozialistak udaltaldeen adierazpen instituzional bateratua. Gatazka Gazako zerrendan, hau aldardi politiko guztien ekarpenak eta danon adostasuna deko, eta Albari emongo txetitza irakurtzeko deklarazioa. Eskerrik asko, zuen baimenagaz, erderaz hartuko dut itzaz, ikusten dauzen lagunek edo ikusiko dabienak, ez da behos ondo euskera ulertzen. Me gustaría, con vuestro permiso, decía eso, que tomaré la palabra en castellano para que los amigos y amigas del pueblo palestino que van a escuchar este pleno pues puedan entendernos. En primer lugar, quisiera agradecer la generosidad de los grupos que componemos este pleno a la hora de aprobar esta moción, que lejos de ser una mera declaración política, acompaña en la durísima vivencia a las personas palestinas. Quisiera también, antes de dar lectura a la declaración institucional, mencionar algunos puntos que me parecen importantes para contextualizar este gravísimo genocidio al que estamos asistiendo. Esto no se trata de una guerra que comienza el 7 de octubre, no se trata de un conflicto entre iguales. Esto es una masacre de la población civil palestina. Solo la punta del iceberg que oculta décadas de expolio de tierras, de detenciones administrativas sin fin, de ocupación militar y un largo etcétera de quebrantamiento de derechos humanos del Estado sionista bajo el beneplácito de los Estados Unidos de América y la atenta mirada de la comunidad internacional. La población palestina tiene derecho a la autodefensa y así se recoge en la resolución de la Asamblea General y en los convenios de Ginebra. Jamás es solo una opción política más en Palestina, que tampoco es la mayoritaria, así que no dejemos que los grandes grupos mediáticos confundan nuestra capacidad crítica con el conflicto. Son incontables las víctimas, ya que las cifras oficiales solo recogen las muertes directas en los bombardeos o las que ocurren 24 horas inmediatas a estos. La cifra final podría ser 4 veces superior a la conocida. El 70% de las personas asesinadas son mujeres, niñas y niños, muy lejos de ser objetivos militares. Esta situación no se limita a la Franja de Gaza. Cisjordania y Jerusalén sufren el constante acoso de la entidad sionista y cada día aumentan exponencialmente las víctimas mortales y el número de personas detenidas de forma preventiva. Por último, quisiera pedir que no nos acostumbremos a las imágenes por muy duras que sean, que no dejemos en el olvido a Palestina, que acudamos a cada movilización y a cada petición que el legítimo pueblo palestino manifieste, que exijamos el fin de este genocidio y que lo hagamos estando del lado correcto de la historia. Y paso a leer la declaración institucional acordada. Miles de personas han muerto o han sido heridas desde el inicio del genocidio contra el pueblo palestino en el territorio de la Franja de Gaza. El número de muertes no para de aumentar y los cortes de luz, agua y comida dejan en una situación de vulnerabilidad y violencia extrema a la ciudadanía palestina. La población civil nunca puede ser un objetivo militar. La ocupación militar por parte de Israel no hace más que incrementar la colonización que está expoliando tierra y casas de la ciudadanía palestina en toda la geografía y territorio en favor de Israel. En este contexto, algunos países han decidido encima cortar toda ayuda humanitaria que ofrecían a la población palestina, haciéndola más vulnerable si cabe a la escalada de violencia que se está viviendo. Por todo ello, el Ayuntamiento de Amorebieta Echano rechaza enérgicamente cada ataque e incursión por parte del ejército sionista en territorio palestino. Instamos a Israel al cese inmediato de los bombardeos en la Franja de Gaza y a las detenciones administrativas, tiroteos, toques de queda y cortes de carretera en Cisjordania y Jerusalén del Este. Solicita la inmediata libertad de todas las personas secuestradas. 3. Insta a las partes a que respeten la legislación internacional y las resoluciones de la ONU, en aras de que se respeten los derechos humanos de todas las víctimas de estos ataques. 4. Insta al Gobierno de España y a la Unión Europea a activar todos los mecanismos que estén en sus manos para evitar una escalada regional del conflicto y pérdida de más vidas inocentes en un firme compromiso por la paz, la seguridad y la estabilidad en la región, así como el cese inmediato de la venta de material bélico a Israel y la absoluta implicación del Ministerio de Exteriores en sacar de la Franja de Gaza a personas españolas y con la condición de solicitantes de asilo. 5. Insta al Gobierno vasco a mantener la colaboración con diferentes instituciones y organismos que operan en Palestina y a mantener los proyectos de cooperación vigentes mediante las organizaciones no gubernamentales vascas y palestinas, así como la colaboración con la UNRWA más necesaria que nunca. 6. Mostramos nuestra solidaridad con todas las víctimas y sus familias.
Urrengoko Ai, parkatu. Bueno, bakarrik esan, gure partetik arestien esandako hitz guztiak guretzat behartzen dugu zala. Uste dugu kokapen politiko egin duzula, kokapen politiko beharrezkoa, eta bat egiten dugula arestien esandako guztiegaz, beste barik. Sí, eskerrik asko, Alba, ¿vale? Egunon parkatu, ¿eh? Entonces, exigimos un alto al fuego inmediato y permanente que ponga fin a la catástrofe humanitaria y que permita la entrada de ayuda humanitaria. La solución a los dos estados, Israel y Palestina, coexistiendo en paz y seguridad, es la única manera de resolver el conflicto de manera definitiva. Desde hace ya demasiado tiempo, la situación en los territorios palestinos ocupados, y especialmente en Gaza, se ha convertido en una catástrofe humanitaria sin precedentes. El hostigamiento, la violencia y la persecución en Cisjordania también está provocando víctimas mortales en un número insoportable, entre ellos numerosas víctimas entre la población infantil. El reconocimiento del Estado de Palestina es imprescindible. Después de 75 años y se calculan unos 80.000 muertos, tenemos la obligación de parar este genocidio. Israel muestra un desprecio absoluto de los derechos humanos y está cometiendo graves violaciones del derecho internacional. Martxoaren 8ko emakumearen nazioarteko eguneko erakunde adierazpena. Jon, mesedez. Emakumeen nazioarteko egun honetan bidezkoa da gure gizarteak historian zehar eraldaketa feministak eragin dituzten emakumeen belaunaldiekiko zorra aitortzea. Bai genero agindu eta genero estereotipoen aurkako erresistentzietan, bai mugimendu feministaren borroka kolektiboetan. Sistema patriarkalak emakumeen ideiak ikusezin bihurtu ditu eta haien aktivismo politiko eta soziala ukatu ditu. Beraien aldarrikapenak isilaraziz eta komunitateen aldeko lorpenen evidentziak ezabatuz. Gainera, sistematikoki eskutatu dira jatorri eta tradizio kultural desberdinetako emakume arrazializatuen, lesbianen, dibertsitate funtzionala duten emakumeen eta adineko emakumeen ekarpenak. Zehazki, arreta jartzen dugu adineko emakumeen egungo belaunaldian, sistematikoki estereotipatua eta diskriminatua den belaunaldi horretan, sozialki garrantzirik gabekoa bihurtu duten horretan. Gainera, ikusezintasun hori ahulezia handiagoko egoerak eskutatzen ari da. Hala nora, prekarietatea eta pobretzea, naiz ez den bakardadea, osasun arazoak eta indarkeria matxista motak. Emakumeen ahalduntze prozesuak tradizio teoriko, politiko eta filosofiko feminista baten oinordekotzat hartzea eskatzen du. Horregatik, adineko emakumeek dituzten jakinduriak eta realitatearen ikuspegi kritikoa balioestea lagungarria da memoria historikoa erreparatzeko. Konponketa horrek aukera ematen digu gure aurreko emakumeak ezagutzeko eta iragana, oraina eta etorkizuna lotuko dituen belaunaldien arteko transmisioa bermatzeko. Martxoaren 8an, emakumeen nazioarteko eguna dela eta erakunde ezberdinek eskura ditugu estrategia eta mekanismo guztiak sustatu behar ditugu. Genealogia feminista ikusarazteko eta emakumeekin historian izandako ahanzturak konpontzeko. Udalok herritarrengandik hurbilen dauden erakundeak garenez, aukera eta ardura dugu toki eremuan emakumeen belaunaldien historia berreskuratzeko eta emakumeek eta borroka feministek udalerrien bizitzari eman dioten balioa aitortzeko. Adineko emakumeen egungo belaunalditik hasita. Beraz, Amoribeta Etxanoko udala konpromiso hauek hartzen ditu. Emakumeen memoria historikoa aitortu eta berreskuratuko duten proiektuak garatzea, genealogia sortzeko hurbileko erreferenteetatik hasi eta tokiko bizitzan eragina izan duten talde feministetaraino. Une historiko bakoitzean, tradizio eta ingurune kultural guztietan sistemarekiko erresistentzia eta erantzuna artikulatu duten mugimendu feministak aintzatesten laguntzea. Ezagutzak eta esperientziak trukatzeko belaunaldien arteko topaketa eta elkarrizketa guneak babestea.
ahalduntze feministarako eta adin eta baldintza desberdinetako emakumen aliantzarako guneak izan daitezen. Emakumeen ikusgarritasun soziala sustatzea ikuspegi intersekzionalaz, bereziki adineko emakumeena bere aniztasun osoan eta emakumeen zahartzaroari buruz, gizartean nagusi den irudia eraldatuz adinean eta estereotipoetan oinarrituta. Adineko emakumeek esparru publikoan dituzten esperientzietan eta harreman eta partaidetza moduetan arreta berezia jarriko duten proiektua bultzatzea, haien aniztasun osoan. Errenta baxuenak dituzten adineko emakumei bereziki alargunei alduntze ekonomikoa bermatuko dieten diru sarreren eta pentsioen eskaera babestea. Eskumena duten erakundeen aurrean eta konpentsazio neurriak aztertu eta artikulatzea. Adineko emakumeentzat, bereziki alargunentzat, dauden laguntza eta prestazio ekonomikoak ezagutaratzea. Udal eskumeneko laguntza eta zaintza zerbitzu publikoak indartzea, beren herrietan adineko emakumei autonomia eta aktivismoa mantentzea ahalbidetzeko. Adineko emakumeen aurkako indarkeria matxistaren eragina eta hura gauzatzeko moduak ikertzea, eta horietan sakontzea emakume horien errealitatera eta beharretara egokitutako erantzunak artikulatzeko. Berdin sarearen bidez, eudelen eta emakunderen laguntzarekin udalerriak emakumeen tokiko memoria berreskuratzeko abian jartzen ari diren ekimenak ezaguraztea eta ikusaraztea. Eskerrik asko, Jon. Ainhoa? Lehenengo eta behin egun ondan hori. Hasteko, EH Bildutik ez dugu babestuko eudelek ataratako adierazpen instituzional hau, hainbat arrazoien gaitik, baina batez be, iruditzen jakulako ez diola erantzuten Euskal Herriko mugimendu feministak abiarazitako zaintzen inguruko prozesuari, ez delako aitortza argirik egiten bizitzak erdigunean lelopean jarritako prozesu horri, non helburua den zaintza sistema publiko eta komunitario baten beharra eta horretarako urratsak ematen hastea. Urrats horiek ere udalgintzatik eman daitezke, eta adierazpen horretan ez dugu ikusten horretarako konpromiso argirik. Hori dela eta guk geure proposamena aurkezten dugu. Zaintzen krisi batean murgilduta gaudela dioten ahotzek aspalditik datoz eta toki ezberdinetatik. Baina ez dira txokoak krisi honi erantzun nahi dioten mugimendu eta ekimenak. Hala ere, nabarmendu nahi dugu, pasaden azaroan, zaintza sistema publiko komunitario ardatz, Euskal Herrian greba feminista orokorra aitzindaria izan dugula. Bizitzari baldintza duin eta justuetan eusteko apustua egiteko unea da. Horrek begirada feminista eskatzen du erakundetatik bultzatzen ditugun politika guztietan. Diskurtso hutzaletatik elkarlanerako eta sistema publikoaren defentsarako bideak ezarri eta iraikitzeko garaia da. Gure herrian ere lanketa sakona egin genuen eta bi dimentziotan ardaztu ziren aldarrikapenak. Alde batetik, eremu pribatuan, emakumek familia eremuan bereziki egindako lan ordaindu gabea ikusaraziz, eta bestetik, feminizatutako eremuetan egindako lan ordaindu prekarioa salatuz. Argi geratu zen, herritar guztien bizitzek ez dutela berdin balio gure herrietan, eta emakumeen gainean erortzen dela zaintzaren lankarga gehiena. Honek, dakarren ondorioetako bat, feminismoetatik izendatutako lanaldi bikoitz edo hirukoitzak dira. Beste gauza batzuetan emakumei haien denpora eskaintzeko aukera kenduz. Izan lan ordaindua, militantzia politiko-soziala eta abar. Hau da, boterea zentzu zabalean eta gaitasun politikoak sortzen dituzten alor horietan guztietan egoteko aukera murrizten zaie emakumei. Honen eraginez, denporaren banaketa desparekoak gertatzen jarraitzen dute. Eta emakumeek zaintzen ematen duten denpora horretan lan hauetatik ardurarik hartzen ez duten gizonek boterea metatzen jarraitzen dute. Egoera honen kontziente izan behar dugu eta horri erantzungo dioten politika publikoek emakumeak boteretzera ere eraman beharko lukete. Horretarako, ezinbestekoa da gobernantza feminista aurrera eramatea. Gobernantza feminista berdintasun politiketan historikoki kokatu izan da. Berdintasun planen zutoinetako bat bezala eta honi gobernu ona deitu zaio. Egiteko moduei egiten denari baina gehiago begiratzean datza. Demokratizazio prozesu bat da oroar, lehentasunak definitzeko beste begirada bat, jarduteko eta lan egiteko prozeduretan aldaketa. Gobernantza feministari buruz ari garenean, lidergo transformatzaile bati buruz ari gara, eta beharrezkoa da ikuspegi feminista txertatzea aurrera eraman nahi dugun prozesu subiranistan. Garrantzia eman behar diogu publiko eta komunitarioaren arteko harremanei. Elkarrekin sortzen diren bidegurutze berri eta ardura partekatuei.
Ezin dugu ahaztu, komunitatea ez dela norbanakoen batuketa soil bat, lurralde batean bizi diren eta menderakutza sistemak sortzen dituzten eta bizi dituzten izaki talden multzoa baizik. Komuna kudeatzeko erantzunkidetasuna behar dugu, beraz, eta horretarako argi izan behar dugu politika bizitzaren eremu guztietan artikulatzen dela. Beraz, zeharlerrotasun erradikal bat martxan jarri behar dugu. Hau da, estruktura estankoak apurtu behar ditugu eta sail ezberdinen artean proiektu konpartituak eraiki eta kudeatu behar ditugu. Behar izan nabarmen eta erronka handi hauen aurrean, gure herriak dinamika eraldatzaile eta partekatu bat abiatu behar du. Erakundetatik alegin eta konpromiso hori aitortuz, proposamenak eta aldarrikapenak jasoz eta topak eta elkarrizketa guneak bultzatuz eta indartuz. Horregatik guztiagaitik, EH Bildutik hurrengoa eskatu eta exigitzen dugu. Berdintasun kontseilua aktibatzea eta espazio bera aitortzea, parte hartze eta erabakitzeko gaitasunarekin, gobernantza eredu parte hartzaile eta demokratiko bat garatzeko asmoz, etxez-etxeko zaintza zerbitzua publifikatzeko urratsak emango direla argi eta garbi adieraztea, eta konpromiso hori hartuko dela publikoki aitortzea lehentasun bezala markatuz. Zaintzen mahai bat sortzea. Herriko egoera aztertuz, mugimendu feministarekin batera, zaintza sistema publiko eta komunitarioaren sorkuntzarako lankidetzarako espazioak sortzea, herri akordio bat egiteko eta landutako puntuak aurrera eramateko konpromisoa adieraziz. Berdintasun zein barne planen bidez gobernantzan feministan lan egitea, emakumeen boteretzea sustatzeko bideak ezarriz. Herriko mugimendu feministak zornotzan bultatuko dituen dinamika eta ekimen guztiekin bat egitea, eta martxoaren 8ko deialdia babestea, egun horretan egongo diren ekintzak aurrera eramateko erraztasunak eskainiz. Mugimendu feministak bidezko eta berdintasunezko gizartea lortzeko egindako eta egiten duen ekarpena eta lana aitortza. Beste barik, eskerrik asko. Eskerrik asko, Ainhoa. Hurrengo azken puntura joko dugu, eskariak eta galderak. Puntu honetan, EH Bilduk hainbat galdera sartua bezan otsailaren 21, aste azkenien, eta badakizue kudeatzaile, espedienten kudeatzaile berriagaz gabiltzala, eta nik atzo jasona bezan ordu 2:30 zuek sartutako galderak. Barne araudiari, barne araudia kontuan hartuta, horrek galderak, urrengo, jasoneri emongo dutzezitza, baina dauz epebi. Aste baten erantzutea galdetzen da benari, eta zu zeu izen zinen, bego, eta urrengo plenoan publikoki erantzutea. Eta hori da egingo duguna, erantzuteko bidamoduen planteatzen dozu esan galderak. Bai? Hori da, 17. artikuloa, 3. parrafoan esaten dagoena. Galdera edo argipide eskea jaso duenak une horretan bertan edo egokiero informatzeko datu nahikoa bildu ondoren erantzun ahal izango du. Horretarako duen epea astebetekoa delarik galdera egin dionari berari erantzuteko. Gainontzekoei hurrengo bilkuran. Parkatu. Jasone, artikulo erreglamendu horretan 14.3 artikuloak esaten deu azkeneko apartatuan, azkeneko parrafoan, galderak idatziz egiten direnean, 24 orduko, gutxienez 24 orduko aurrerapenarekin, plenoan erantzuteko obligazioa dagoela. Hori 14.3 artikuloak eta aldi berean itxaron parkatu, toki entitateen ordenantza juridikoaren erreglamenduak bere 87.7 artikuluan exactamente berdina esaten dugu. Galderak 24 orduko aurrerapenarekin idatziz jasotzen baldin badira, plenoak erantzuteko bete beharra daukala, baldin eta salbuespen modura justifikazio edo urgentziasko justifikaziorik ez baldin balego. Kontuan hartuta justifikazio hori motivatuta eta oso motivatuta onarko litzatekeela. Erreglamentuan arrazoia kasu jartzen dugu galderen asuntoa. 14. artikuluan ez dago esaten galderak, esaten dugu proposamenak. Eta proposamenak dira diktamen, informazio batzorde, espedientea aztertuta proposamena, mozioa proposamena bada, boto partikulara proposamena da, zuzenketa proposamenaz, eta hori 14. artikulua ez du esaten gauza bera, reglamentua eta gure araudia. Gure araudia gero 17. artikulua esaten da udal batzeko kideek galderak eta argipide esketak
egiteko duten eskubidea, arau hauei jarraiki gauzatuko da. Eta 3. puntuan jartzen dugu astebeteko. Nik uste dut gauza ezberdinak dira, proposamenak eta galdea. Hori da nire iritzia. Hori alde batetik. Egia da guk, niri be, izazkune ditu zidan, atzo eguerdiko ordu bitardietan. Nire batzatapatan eguen, eta egia esan gero irutarretan irakurri naban. Gauza batzuak adidez, padroienak, neko erreza da, komila tartean, ze badakizu aldaketa horretan gaudela, zensoen programa hartuta, begiratzen egun gara eta egin daiteke neko askar. Okupazioaren nik hor, zarantza batzu ditut, ia ze datu nahi dituzun. Ia nahi duzun datu guztiak adibidez, obretako kontenedorrak, andamizioak, tasistan reservak, badoak, guzti hori, edo beste motatako baimenak. Terrazak, gustatuko litzaidake jakitzea, ia kulturatik ematen diren postuak, txosnak, gauza horiek, ongizatetik antolatzen diren merkatuak, bai ustaileko 25koa, edo martxoko 8koa, ia ze okupazio mota nahi duzun jakitzea. Ze horretarako bai denbora behar dugu, ze ez da dena antolatzen. Alkatetzaren dekretoren bidez ematen dau, baina ardoz, azair ezberdinetatik ematen dira okupazio hori. Ez dakit, ez da udal gobernuanen aldetik ez da erantzun bat ere serioa, esatea denbora falta medio ezaiela egindako galderi erantzunko batez ere legeak, eta badago Auzitegi Goreneko parkatu. Badago Auzitegi Goreneko sententzia bat, zeinetan esaten du bai galderak, zinegotziak egiten dituzten edo proposatzen dituzten galderak politikoak ez diren heinean, galdera zein proposamen, eta gero helaraziko dizut ez daukat inolako arazorik, ez daukate justo sententziaren data zehatza, esaten duela beharrezkotasuna dagoela galderei hori erantzuteko, batez ere gure lana, oposizioaren lana fiskalizatzea denean. Nik uste dut, zuen intentzioa dela kasu honetan udal gobernuarena eta ez nahi zuri zuzentzen, eta gainera ordezkatzen zauden heinean, ez nahi zuri zuzentzen, baina dela muzin egitea kritika jasan dezaketen egoera horiei. Esaten dut eta osenki esaten dut, ez zaretela legea betetzen ari, badago 17. artikulu horren inguruan badago jurisprudentzia, badago zer ulertzen den plenoan galderak aurkezten diren horien inguruan, galderak dira, proposamenak dira, eta zentzu horretan guk erragu eta galderetan behintzat gure aportazioa egingo dugun, naiz eta zuek horren inguruko inolako erantzunik emateko ez intentziorik izan. Beste gara, baina patente utzi nahi dut oso ez dela bat ere serioa udal gobernu batek, administrazio publiko batek, aitzaki hori erabiltza, denbora faltaren aitzaki erabiltza. Eta hori, argi utzi nahi dut baita ere, ez dela motivazio bat. Ez dela 14.3 artikuluak eta 97.7 artikuluak aitzaki gisa erabil edo justifikazio gisa, erantzunez emateko justifikazio gisa erabil daitekeen aitzaki bat. Eta oso, desde luego, jarrera horrek oso patente uzten du zein den zuek udal gobernu honen idearioa zentzu horretan. Parkatu gauzatxo bat. Bai. Esan dugu epe bat akagula. Nik ez dut inolako momentuan esan informazio hori ez dela emango. Eta nik bez. Parkatu. Nik ez dut esan ez dozula informazio hori emango. Demagogia egiten hasi aurretik hemen, bada. Nik ez dut esan informazio hori ez dozula emango. Ni nagoen esaten da legea ezaudetela errespetatzen, eta legeak esaten duela, 24 orduko epearekin galdera horrek idatziz jasotzen baldin badira, plenoan aztertu behar direla. Hori da esaten nagoela, eta horregatik nago esaten legeak aurre ikusten duena, udal gobernu hau ez tala ari betetzen. Beste gabe. Bai, paragatu, udal talde bozeramailen moduen erantzungo dut. Irakurriko dut, zehatz zer esaten duen artikulu honek, eta hemen nipetzetan dut gauza grabe esaten duzuna, legea ez dugula betetzen esaten duzunean.
guk legea betetzeko edo ez, hemen udaletxean aholkularitza bat daukagu, eta, esaten duzkue, holan jokatu aldala, eta gomendio bat da. Pentsetan dute legea betetzen ez gabizela mentan sinisten baduzu beste modu batzu bat dagoz, gu hemen dan gauze saiatzen, dauzen erramintak edo modu on baten erabiltzen. Jartzen dau, batzarra hasi baino 24 ordu lehenago idatziz aurkezten dien proposamenei batzarrean bertan emango zaie erantzuna. Edo hurrengokoan pisudun arrazoiren bat baldin badago. Hori proposamenei buruz, nik ez jakin, ezberdina dela proposamena eta galdera. Eta galderen artikulan beba irakurriko zehatz zer jartzen dauen. Galdera edo argipidezkea jaso duenak une horretan bertan edo egokiro informatzeko datu nahikoa bildu ondoren erantzunal izango du. Ni pentsetan dute ulergarria dala esaten gabizena, egokiro informatzeko datu nahikoa bildu ondoren erantzunal izango da. Eskatzen direz, erroldako datuak, eskatzen direz, gu gobernuan ez garenien egon hartu direzen erabaki buruz edo dekretuak zelan kudeatu direzen buruz informazioa, urtebiko, igazkoa eta ortongo informazioa eskatzen da, ni pentsetan dut informazio pakete nahiko garrantzitsuana da dela, ondo lortzeko eta lantzeko eta erantzuna zuzen emonalizateko. Ganera ez dugu esan ez dela zuzenduko, erantzungo. Hainoak esan dugu, hemen argi jartzen dugu. Astebeteko epea dau zuri erantzuteko eskalen moduan, eta gero, urrengo osoko bilduran publikoki erantzuna emoningo da. Ofiziala, zein izan dan galdera horri buruz lortutako informazio teknikoa, eta gero, zelako erabakiak hartu direzen, dori publikoki esango da. Ez dut pentsetan, esan bidanik, informazio eskutatzeko intentzio hori dagoen, justo kontrakoa da. Batuko da, informazio azterruko da, ia zuzen dagoen edo ez, dakizuen moduen aplikazio aldatzen gauz, eta gauza batzuk leku baten egongo dira, ez beste batzuk beste baten, ezin izango gara joan, igual gu baino horretik egon direzenak zelako erabakiak edo zergaitiak hartu da bezan, igual zeo zer falta izango da, guzti hori batzen dugunean, emoningo da erantzuna. Ez du pentsetan nik esaten da bilenik, ez dugu lemongo. Legeak ezartzen daben epe barruan, hori bai. Barkatu, jarraitzen dut esaten, eta guk ere gure aholkularitza juridikoa dauzkau, zuenak, eta guk gure aholkularitza juridikoak, eta jarraitzen dugu esaten, ez dozuela epea betetzen, eta epea betetzen ez dozuen einean, ez zaudetela legea betetzen. Eta hau batez esaten dugu, eta ozenki esaten dugu. Bai, ez zaudetela legea betetzen. Eta zuk pentsatu dezakezu legea betetzen duzuela, eta zuek erabilitako argumentazio hori esaten ondo prestatu nahi duzuela, eta motivazio nahikoa dela, eta guk ezetz, zuen aholkularitza juridikoak horrela esan duelako, eta gureak bestelakoa esan duelako. Horren inguruan, orduan, bai guk hitzartuko dugula gai batzuk tratatzeko intentzioagaz. Kasko bego besterik, Ander? Bai, honen arira, zergaiti sartzen duguz galderak, esango duzu ontsa bertan, eta galdetuko zari zeatik ehartze bilduk behartuta dau galderak egitera. Oso erreza, informazioa prentsatik jasotzen dugulako. Temoten dugu prentsara bolo-bolo botaten duzuenien hainbet gai, hainbet albiste, suposatzen da landute deko zuela. Eta landute deko zuen einean, suposatzen da bateko galderei erantzuteko gai izango zariela. Espasarie gai galdera batzuei erantzuteko, non bolo-bolo prentsara zabaldu dozuenien, edo bi gauza, edo ez dakizue, zertan zer botaten dozuen prentsara, edo ez dozue esan nahi. Eta hor, begok esaten duguenaz, bat egiten dugu. Orduan, hemen, eta bestela, botako dut, eta joango naz, barkatu, saltatu inaz, pizka bat gidoia, lurraldeko azkenengo batzordera. Gaia. 2008 honek zien, lurralde batzordeko gaiak, dela. 2008 urtarriaren 12an egindako bileraren akta irakurri eta honestea, hala badagokio.
lehenengo puntua. Bigarren puntua. Arloari buruzko informazio orokorra. Hirugarren puntua. Eskariak eta galderak. Tak. 250 € zinegotzi bakoitzeko, hau, akta hau, edo pakatu, batzorde hau egiteagaitik. Tela. Tela, nun ez dau inungo aukerarik puntuak jorratzeko, puntuak lantzeko. Ez teko aukerarik, informazio baten, informazio da, izin alda, momentu baten, hau egingo dugu, ez dakiz zer, baina kokatu guk ere batzorde hoietara prestatuta joateko gogoak dekoguz. Eta holan da, eta hori da, azken finean, horretara behartuta egongo gara, uste do legintzaldi honetan, plenoak eta osoko bilkurak erabiltzea, galderak eta zuei, azkenean, kontrola, behar dagokigun kontrola egiteko. Eta horre diez, gure helburuak eta horre jarraituko dira izaten, beste barik. Eskerrik asko, Andar. Eskenik eskakizun bera neukan, gai zerranden inguruan, adibidez antolakuntza batzordean bidaltzen jakuz puntu guztiak landuta, eta guretzat be, gure lan asko erresten dau. Benetan jakitea zertan ibiligoaren edo gaia jorratzeko. Beste batzordetan be bai, holan izan dadia, mesedez, asko erresten da gure lana, benetan. Bai, nik Marisela Arrezarien inguruan, berriro galdera batzuk edo argitze batzuk gustatuko litzaizkidake udal gobernu honen aldetik, ze, azteko batzordean ez hitzaigun honen inguruko kasi informaziorik eman, nien nintzen batzordean parte egon, baina, gero gure bileretan olan jakinaraz izan. Gaurkoz gaurko ez daukagu, azteko ez daukagu hautagaiak izango direnen zerrendarik, ez dakigu hautagai horiek edo posible diren, hautagai posible horiek zein irizpideren arabera esarri diren, eta gero ez dakiguna da, ez da bosketarik egin. Printzipioz, irizpideetan jasotzen dana da, hori batzordeak berak eskumena daukala bosketaren bitartez hautagaia aukeratzeko. Gustatu edo ez gustatu, herritanen ordezkaritza handi bat daukagu, azken hauteskundetako emaitzak ikusita gehiengoa esango nuke gainera, eta ikusita ez daukagula honen berririk, bai eskatuko nizuk eta bereziki Jon, igual zu arduraduna edo teknikaria zarelako ez, honen ondik norakoa jakinaraztea, ze berez, printzipioz, irizpiden arabera, saria martxoaren 8an ematekoa baldin bada, ez dakit, nik prozedura uste dut, deusesa izan barko litzatekela, aurre ikusten diren irizpide horiek ez direlako bete, orduan, noiz egingo da prozedimendu hori martxoaren 8an benetan sari hori banatu nahi baldin bada. Eta gero, beste alde batetik, eta hau ja hausnarketa, gure taldearen hausnarketa moduan, ez? Ondo legoke, zinegotzion eskuetan utzi beharrean hautagaitzak eta sariduna ebastea ez, bastakit, adituak diren epaimai baten eraketa prozesu honetarako. Baina, garrantzitsuena da, behintzat jakinaraztea ikusita martxoaren 8a hor dagola, esatea zein irizpide edo nortzuk izango diren hautagaiak, noiz bideratuko den bosketa, batez ere azkeneko batzordean horren inguruko informazioarik ez hitzaigulako eman. Besterik gabe, Jon, eskerrik asko. Eskerrik asko, Bego. Atzo sartutako eta jasotako galderetan dauenez Mariselarre, erantzuna lehen esan dugun moduen, helaraziko iatzue. Eskerrik asko. Bale, orduan, besterik gabe esan, prozedura bete ez den enean, eta titularrik egin aurretik eta demagogia egiten hasi aurretik, esan, martxoaren 8an emango dan
sari hori, eta ez dakit nortzuk izango diren hautagaiak, eta aurretik argi utzi hautagaien horrekiko, hautagai horiekiko ez daukagula inolako eragozpen ez beste moduko gaitzespenik hautagaitza horien kontrakoa, ez sarituko duzuen horien kontrakoa, baina argi geratu dadila ez duzuela prozedura jaso eta deusesa dela, eta beraz, sari hori emateko erabiliden irizpideak deusesa, osea, legez kontrakoak edo legea bete ez duzuenean, prozedumendu hori deusesa da, eta saria berez ezingo litzateke eman. Eta hori, dagokio lekuan salatuko dugu. Eta ez da precisamente batzordetan izango, ez da igual osoko bilkuran. Eskerrik asko dago. Bai. Bai, jarraituko dugu, bai. Osa, udal talde moduan, beste gauz. Da ez dago ezer boskatzeko amendik aurrera, baina jarraitu dugu. Eta norbaitek esku ordetu beharko dugu... Bai. Hain hartzale. Egunon, azken asteotan, udalak bultzatuko dituen hainbat proiekturen barri izan dugu, ez dagokion batzordean honen barri emon jakulako, Anderrek esan dauen moduan, prentzaren bitartez jakin dugulako. Urtarriaren 19 izan gendun honakoaren barri. Amorebietako udalak eta Eusko Jaurlaritzak udalerriko trenbide pasagunei konponbidea emateko alternatiben azterlana egitea erabaki dute. Gauza da, udala Arriola sailburuarekin bildu baino astebete arinago, urtarriaren 12an, lurraldeko batzordea izan gendula, eta ez hitzaigula honen barri emon. Eta esan dugu moduan, prentzaren bitartez jakin izan gendun. Eta iruditzen jaku, oposizioan gauden taldekiko, errespetu falta izugarria dela hau. Aldez aurretik, esan behar dugu, trenbide pasagune bi hauen konponbidea, guk betidanik mai gainean jarri izan dugun eskaera bat izan dela, eta begi honez ikusten dugula oneri heltzea, ez da? Baina jakin nahi dugu, alternatiba azterketa honen ostean, ze planifikazio aurreikusten dan eta ze pauso emongo diren, ez? Eta horregaitik, sartu gendun urtarriaren, otsailaren 16an, sartu genduzan galdera batzuk. Lehenengokoa, zein helburu egiten da aipatu ikerketa hau. Bigarrenez, zein epe aurreikusten du Eusko Jaurlaritzak ikerketaren emaitzak izateko. Hirugarrena, nork egingo du ikerketa. Eta laugarrena, Zornotzako udalarekin akordio deitzarmenik sinatu alda ikerketa hau egiteko. Hala bada, kopia bat eskatzen dugu. Eta, komentatu dozu moduan erantzungo dozu eze galdera honek, baina, zan aprubet, mundu guztiari honen barri moteko, eta zergaitik egiten dugun galdera hau, ez da? Ikusten dugulako, Anderrek esan dago moduan, ez? Batzordetan emon barriako informazioa, ez gara prentza enteratu behar, eta hau ez da lan egiteko modu bat, hau abetetzen jatzue arkalasekin, eta hemen ez dago horren inolako zantzurik, alkarregaz lan egiteko inolako zantzurik. Bueno, izan dugun moduen erantzun eukiko dozue. Hartuko dozue eta hori galderatan dauz hartute, erantzuna hartuko dozue. Bestalde batetik, Ander, oso klaru izango naz. Zenba denpora egon ginen komisio horretan, lurraldeko komisioan? Ordu bat eta erdi, ez dakit. Os invito a renunciar los 450 euros. ¿Vale? Que quede claro, os invito a renunciar. ¿Vale? Eta gero beste gauza bat orokorki holan. Bai. Zuek ez dozue gure honen erantzunak. Zuek gorozue zirko bat monteu. Eta horrez gara sartuko. ¿Vale? Klaro geratu dadin. ¿Vale? Eta galderak araudi moduan edo galderak badeko zue, hemen dau idazkaria galdetzeko.
idazkaria da, ez gure aholkularia, danon aholkularia da. Vale? Bai, erantzuna gaitik. Zirkoa, zinegotzi batek, udaletxeko ordozkari batek, jasotzea komunikabidetatik informazio guztia, hori zirkoa da, zirkoa zuona da. Zirkoa zuona da. Egin nahi dozue, danetan, zuen herri, zuen txiringito eta zuen eredura, baina zornotza, anitza da, jente asko bizi gara, bakoitza bere pentsamentuekin, eta danok egiten dugu zornotzak, ez EAJ PNV-ek. Hori alde batetik, eta bai, 450 euro horiek, hori, sartuko dugu beste proposamen bat, eta urtero sartuko dugu proposamen hori, eta salatu indogu behin eta berriz, diru hori larregi dala egiten dan lanerako. Larregi. 450 euro, ordu bategaitik. Eta hori ez da niri dagokidana jasotzea behitxek, eta hori udalan erantzukizuna da hori regulatzea. Zuen erantzukizuna da hori regulatzea. Zuona, ez gurea. ¿Vais a renunciar a los 450 euros? ¿Vais a renunciar? Nosotros no. ¿Vais a renunciar vosotros? Vale. Eta gero, zelan emon parkatu, ni dekotitza. Vale. Zelan emon informazioa eta no zemon gure erabakia da. Eta guk erabakitzen dugu. Derarik, bai, hande. Nik, bueno, gandiaga zirku edo. Nik hemen egon nintuen la urte, da orden ez genduen inork kobratzen soldatarik. Bakarrik, alkatiek, eta egon zan bat, bai, Angel Apraiz, obratan laguntzeko, soldata txekiekin. Orden, nahi baduzuten, ni ados nago, komisioetan egotiarren, ez dugula zertan kobratu, eta jazta, danok renunziatu, eta listo, hori da proposamena estudiatzeko. Baina ni ez noa horra. Begira, zirko esan duzu. Niri, oindala astebi, itxostien lotzatute gentiek. Ez ostien, zer, oine gaztiegeri 5 euro emongotzuzu ez danari, ala? Zer dinok. Eta, bai, esaz enterola, ni ez. La orden ez ostien, bai, esaz enteratzen, udaletzen zepaztan dara. Ni enteratzen ok, ez toke lehidu periodiko, ba, etxoat, lehidu periodiko ez teko korreo espainolen zera, eta ez ostian, inozente modura bile hor. Ez ostian, parkatu, ez ostian, koño, zenbat dire tramurtako gentie, 1.604, esan zuen, exactamente, ze gaur behiratu dut, ez. Da, 1.000 piku, da, ez ostian, da, danari 500 euro emoten motziez, hori zenbat diruok. Ez, a ber, parkatu, hori horrela, ez da. Neupe, gero, irakurri dut, eta zanien, bueno, ordaintzen da, 25 da, 25 bostun dire, 15.000 euro. Eta beste bat, 40 urteko batek, handra batek zen da guri nostokako dazku, ordene, kada tramos de 8 edadekoak, 8 urtetik, 8 urtera ingo duzu ez enkuesta horrek. Esan, ez dakit, nik ez dakit, da orden beste zarbatek ez den, guri eldutzen dazkunien ez dago dirurik udaletxean. Da, izen zan katxondeo bat, itxosten mini. Desanontzien, bueno, parkatu, niz nahi zenterau, da, ez nahi zinu senti eta galdetuko dut. Dorrungo batzarrien galdetu nuen, hemen. Batzar komisioan. Eta galdetu nuen, ze nik periodikoen irakurri nuen agatik ez nago ados, da hitz egiten dizuetu nahi soziologo modura, da niko horrek eusak egin ditut. Eta zerbait ez neoan garbi. Eta, bueno, komisioan galdetu nuen. Eta orain, ez zaitez azaratu bilau, baina zuri izan behar dizut. Esan zidazun, bialduko ustezuzela, pasan hastian bialduko ustezuzela por correo electrónico, el tema de la metodología, la empresa, objetivos, costes, etc.
Da, ez da azte, zeldu. Da, deku nion atzo begori, zuk badakizu ezer, igual zuri bialdutzu ez, desosten, ontxe eskatuko dut. Esan doztie, erantzunik ez dago. A ber, orduan, begira, da tema zuok. Nik ondo ikusten dut, gaztiek zenpetzantzen duten jakitzea. Gaztiek. Hor dago gauza bat, Euskaldun jakintzuak igual hobeto jaingo duzu hori, baina nik zuok moten dozte kera bat de zuok bestiok, gu eta bestiok. Gura honek izetea zuek gure gaztiek. Eta orduen esaten dut, jakin behar dugu ze pentsatzen duten gaztiek, baina galdetu nion Ainoa aurten etxeri, zuzara hemengo gaztie. Da, zuri galdetu ditzute ezer, ez. Da, ze pentsatzen dugu jentie zure da, da, klaro, esan izun Bilbao, ya en los temas estos de la modernidad ahora de los TIC, agertu ziren, no nos vendemos por 500 euros, no sé qué, no sé cuántos, esan doztezun. Sí, pero son los partidos de la oposición. Baina, zuk nahi baduzu jakin lo que piensa un universo de personas, tienes que coger a todos ellos dentro. Hori egiten da zelan, haciendo un muestreo aleatorio, cogiendo una muestra, que eso está calculado ya, y al azar se coge una muestra, y de esa muestra al azar luego se va seleccionando. Y pagar, pues si se hace un círculo de discusión, yo ya he hecho algunos, cuando tú decides quiénes son los informantes interesantes, les llamas y le dices, tenemos este tema, tenemos que trabajar 4 horas, ¿estás dispuesto a trabajar con nosotros? ¿Sí o no? Si sí, te vamos a pagar, no tanto, no tanto, 100 euros son 33 euros a la hora, eso es una exageración. Pero aquí no se ha hecho así. Hemen muestreoa fallatu du. A ber, beste batek hori arañun, talde hortako beti adarra joten ibiltzen direnak, da esostien, bueno, orduen, zelan ingo dau bat, esanien, hau da, dagona planteatuta, 15 persona aukeratuko dutez, da esan izun Bilbo zuri ere, Bilbao, nok aukeratzen ditu horrek, ze karakteristikakin, ze hori da, ez da berdin inorartu. Orden, muestreo, batek ez hostian, gaztiek apuntekozak, como la hostia, jode, bostu euro irabazteko, amake hartu mototzi modure txitoari, tarak etorkozak korrika, egaz, da, galdetu niotzen atzo begori, zemate presentatu dira? Laro eta zei edo ez? Laro eta piko ez? Unda hogei. Bueno, unda hogei dire de 1604 el 7%, 6%. Pero además, esa muestra puede ser suficiente. Una persona da una muestra suficiente. Pero si se elige aleatoriamente, porque tal y como se ha elegido ahora, habéis elegido a una parte, pero habéis dejado al 93% de los jóvenes fuera de la posibilidad de participar. La sociología tiene sus leyes, la ley de los grandes números, que aquí todos conoceréis, y la campana de Gauss, ¿no? Y ahí sí hay una credibilidad. Orduan, frakasu bat da, gazteak ez dute erantzun, txartu egin direlako gauzak. Da, hortan nik gure dut protesta, da gero, eskatu bebai, a ber, dokumentazio guztia, non dago, zelan egin duzu ez geusek? A ber, hurik esan dugu, egin duzu ez geusek eta ez da gero ez dugu zuen dokumentazioa preparatuta, ezilik eizet, horrela. Bueno, y para quitarme la espina que me clavaron ya, con tanto cachondeo, de decir que estoy aquí de más y de que si soy un ignorante, les diré a todos aquellos en castellano para que se enteren que el tema de SUOC no es un tema del ayuntamiento, no es un tema que ha decidido el pleno del ayuntamiento. Claro, lo habéis vendido como, y lo vendéis como cosas, el ayuntamiento decide, el ayuntamiento hace. No, señores, el ayuntamiento somos aquí, tenemos que votar aquí, y cuando aquí votemos, si ganáis, que ganaréis, entonces podréis hablar del ayuntamiento. Mientras tanto, SUOC y todas estas iniciativas son unas iniciativas del PNV, como partido, de un partido, bueno, y con el acompañamiento del PS. Pero no nos habléis de que estáis hablando en nombre de todo el ayuntamiento porque nos comprometéis a los demás también. Esto no es de recibo. Entonces, habláis de Arcalás.
Ser da Arcalas. Yo cuando Ainhoa lo propuso al principio, y ahora estoy hablando de Susmoa, que estoy hablando de suposiciones, porque no tenemos documentación, pero tendremos que hablar de suposiciones si no tenemos otro material. Entonces, Argalas euskeraz litzake dano batera, juntos. Baina orduen ere Susmo hartu nuntzen Ainhoari que Arcalas quiere decir yo y el pueblo, y vosotros aquí no pintáis nada. Y la práctica de Arcalas no es que queréis trabajar juntos, que el ayuntamiento trabaje cooperativamente, como se os propuso al principio, que tenemos aquí 8 cabezas, 8 cerebros, también preparados como vosotros, para aportar y apoyar. No estáis haciendo caso. Arcalas está sirviendo para una política, una estrategia del Partido Nacionalista para intentar agarrarse al pueblo. Y eso tenéis derecho a hacerlo. Y es vuestro deber hacerlo. Pero hacerlo como PNV y PS, Claro. Entonces, bueno, pues esto quería decir porque no es cuestión nuestra, ¿no? De todas formas, el muestreo ese que se ha hecho no es válido. Lo que vais a sacar, en todo caso, es el acuerdo de 25 personas que más o menos, y la culpa no tienen los chavales o chavalas que se hayan apuntado, porque es lógico que por 500 euros bailan los gatos, pero horrela esirik. Minutu bat bakarrik, bai, minutu bat. Barkatu. Isidro, batetik, bai, barkatu, koldonez. Lehenengo eta behin, egindako eta eskatu duzuen informazio guztien, komisioen ostian, beti bizali izan doaz galdera, komisioetatik kanpo, WhatsApp, email, beti erabilizen dut, eta erantzun guztia jasoko duzue. Hori batetik, bi, evidentemente no es un fracaso una respuesta. Ya te dije en la comisión, tú eres sociólogo, soy politólogo, y los diferentes procesos de participación, siempre que se hagan de manera pública, son defendibles uno y el otro. Y además te dije que podíamos estar de acuerdo en que en otro momento, es más, os dije que íbamos a hacer un proceso de adolescentes, se podía hacer una nueva fórmula. Hori bigarrena, hirugarrena, que 130 personas hayan participado no es un fracaso, es justo lo contrario. Es justo lo contrario. No ha habido un proceso de participación de 130 personas, me atrevo a decir, en casi ningún municipio. Ahora, que el entorno juventud de la izquierda abertzale no se sienta liderando el proceso, eso es otra cosa. Eso es una cuestión diferente, os lo dije en la comisión. Si Ernai quiere liderar, este gobierno no está para eso. Ernaiko jenti gaztiek parte hartu beharko dugu, beste gaztiek parte hartzen da moduan, bardina. Eta gero azkena, esan duzu ez da ordaintzen. Zuk badakizu soziologo moduan, enkuesta kualitatiboetan, eta prozesu teste konzeptu eta egiten danean, gauzak ordaindu egiten direla. Eta ganera bakigu gizartean orantza doan. Somos cada vez una sociedad más individualista. Somos una sociedad cada vez participamos menos. Y entendimos que era una buena manera de intentar llamar la atención. Y se ha conseguido. Y creo que es y lo digo sinceramente, que se puede mejorar las cosas, y se lo dije creo a Ainhoa eta itxasori besan utzuen da zuri. Lehenko garikuen, ados egona gara. Pero es un éxito. Y lo siento que os diga, pero es un éxito. 128 jóvenes que estén participando en este proceso es un éxito. Eta listo. Eta, jasoko duzu erantzun guztiak, beti jaso izan duzu zen moduan. Bai, nik erantzun gureko neuke. Niena sartuko zenbatek parte hartu daurien, zergaitik parte hartu daurien, eta ez dut fokoa jarriko gazteengan, ze hau ez da gazteen kontu bat, hau da zuen iniziatiba bat, eta zelan egin zuen iniziatiba hau, parkatu. Exitoa izan da, esarielako gai izen aurretik, ordaindu barik, prozesu parte hartzaileak aurrez aurre gazteak hasiteko, eta rekurridu behar izan dozue ordaintzera. Hor dau exitoa. Ez benetan zuek gauzak ondo indozuelako. Esari gai gazteak jesartzeko, detuatu, eta horregaitik ipini behar izan dozue presio bat prozesu parte hartzaile horrerik. Eta kritika jaso behar dire, sean de donde sean, eta Ernai bada gazteen ahots bat, bebai. Bat, baina udala ez, Udala ez. Osa, udala esari gai izan orain arte gazteak az jesartzeko eta eukiteko gai ahotza izateko gazteen ahotza. Esari gai izan. Eta horregaitik rekurridu behar izan duzu legegintzaldi honetan ordaintzera. Beste barik. Ainhoa, hori ez degia. Ainhoa, gazte parte prozesu asko egiten dira. Eta jaiak horren adibide dira. Jaietan badakizu, ez dakit komisioan ustot itxaso dagoela, jaietan galderak egiten dira gaztiei. Eta urtean komisioan emoneoen erantzun bat. Milaka erantzun egon dira, proposamen inguruan. Ez da egia gazteek ez dugula prozesuak egiten. Baina gizarte individuista baten topatu behar duguz mekanismo diferentiak jentean ahotza topetako.
Eta hori realidadea da. Espaiatzu guztetan zuen metodoak segitzen ez duzala gorizta gure errua. Eta ezin duzu esan udal honek ez daukalo herri honen horrezkaritza bat, hori ez da egia. Hori ez da egia. Udal honek mekanismo pilo bat erabiltzen dauz. Eta ez guazen barriro be sartzen. Udal honek mekanismo pilo batekoz jentearen partizipazioa bideratzeko. Plan de mandatuan egin gendun. Erantzun, proiektu diferentetan egin gendun. Nerabeekin komentatu nutzuen lehengunean komisioan planteatzen gauzala beste bat, konstiente gara, nerabeekin egiten diran, ekintza asko, edo aurre nerabeekin egiten direnak, nerabe eta gaztientzako ez da benak, ja gaur egun ez da benak erantzuten. Eta hori aukera da, geratu egitezen gozo positiboa gaz. Nire uste dut benetan gertatu jatzuena da, etzago zela ados, udal honek jente gazti gaitzia. Hori da izatzuena guzteu kontu guzti honetan, eta lehengunean komisioan argi utzi zen duen. Ez jatzuela guztetan, udaltarle honek partizipazio prozesuak jente gazti ikas egitea, eta hori da guztionen atzean dagoana. Hori da guztion atzean dagoana. Iruditzen gate guztiz demagogikoa sabizela izaten, Koldo, eta batzordean bardine pasatu zen. Eta sabiz besteen abot eta hitzetan ipinten gauza batzuk ez dugu zenak esaten. Eta hori ez da egia. Ez dugu momentu batean salatu bez, gazteak parte hartzailea esarien, oza ez danik egin behar. Eta jesarri ez garenik egin behar. Ez da egia, ez da egia. Eta are gehiago, salatuko dut, abenduko batzordean esan zenduen gazte plan bat egingo zenduela. Esan duen informazio gehiago emon. Gazte plan bat eta informatuko jatzue. Gero gonzan urtarrileko batzordea, esan duen ezer komentatu eta gero enteratu ginen zuok programarena. Ez dozku zuemon, aurretik, inungo aukerarik zuekaz debatitzeko eserren inguruan. Eserren inguruan. Eta gero, oraingoan etorrezari eta aurkeztu dozue zuek programa. Eta gu gabizena salatzen, beste barik da esatea, esari egai izan, orain arte, hainbet esparru lantzeko gazteakaz detu atu. Horregaitik rekurridu barri zen dozue, ordaintzera. Beste barik. Eta Ainhoa Fokoa udal gobernuan dau, ez gazteen gana. Ainhoa gaztiikaz egoteko gai eskarenez, gazte eguna dukugu, hemenek eta azte batzu detara. Gaztiekin egoteko kapazitateik ez teko gunez, lehen gaztiek horbeste eventu bat euki bien. Gaztiikaz parte hartzerik ez teko gunez, ez dakit zenbat eta zenbat ekintza ipinten doguz eurekaz martzan. Gazteen ordezkaritza Ainhoa, udal diru eta udalaren babesaz. Eta udala danona da, ez da ez EAJ eta PSren dirua. Hori argi geratu daitxela. Gaztiek herri honetan eitzen da bezen gauze asko eta asko, udal honen babesagaz egiten dira. Eta ez udalak ez dakizelango eurekaz egin gura dauen, joko traketz baten, ostian, ez dakizer dagoela, eta ez. Egiten dugu, benetan sinisten dugulako, gaztiekin gauzak egin behar duguzela. Nire alderdikoak izan, edo ez. Eta hor, pluralitate bat, partizipazio proiektu honetan, pluralidade hori bilatu da. Eta Isidrok esan eban, lenguran esan eban, da nik esan eban ados. Beste baten, probatu aldugu beste sistema bat. Probatu aldugu. Baina ez daigun mesedez, ez dakitzelango, akusaziorik egin esanez, honen atzien ez dakitzelango interes politikoa dagoela. Esaten, orain ez eiztezu arpeirik emini? Esaten da. Honen atzien interes politikoa dagoela. Esaten dozue? Eta hemen alkar ezagutzen dugu aspalditik. Danok. Eta geratu daitezen gauze positiboaz. Egun dago eta 8 gaztek esan dabe, herri honen alde gaztientzako importanteak diren gauzak egiteko prest dago zala. Geratu daitezen horregaz. Benetan dinotzuet, eta barkatu, gazte plana ez da zuok zan partizipazio prozesu bat, eta gazte plana egiten gauz. Eta horretan, egon gure gauzue, gure teknikarikin egon gure gauzue, etorri zaitxezie, benetan dinotzuet. Aukera badago, komisioetatik aparte egoteko egunero esaten, baina aztean 3 egun emoten daguz bakotzak bere departamentu, bere teknikarikin lanean. Etorri, eta hitza ingo dugu. Benetan nabil. Bueno, eskerrik asko. Zeo zer gehiago, dago? Apunte batzuk. Éxito, fracaso. Begira Bilbao. Cada uno lee las cosas como quiere. Vaya, esando que contra estiren a participatu influencia de Arnay, ¿no? Joder, pues, tiene la influencia del 93% de los jóvenes en ese tramo de edad. Eso es una exageración. Eso se te ha escapado. Tú no piensas eso. Pero en realidad no es un éxito. Son el 7% de los jóvenes. Nik ikusten dut, hemengo gaurko gazteria ez da inozoa. Ze hor, lógicamente, diruegatik jentia apuntatzen da. Ze gaztie diru behar duri egin baino gehiago. Esta es un fracaso, Bilbao es un fracaso. Y lo que sacáis de ahí, no sé, me imagino,
Da esan dut lehen, susmoa dala, zinik ezin dut, baina segaitik ez dut bialdu dokumentazioa, eukin duzu azte bete, ez tokal, taka. Jode. Bueno, gai hau argi geratu da, pentsetan dut. Zeu zer gehiago deko zuen? Dego. A mí, parkatu. Bai, parkatu. ¿Le has dado a alguien? No, dale. Vale, yo le quería contestar a Ander lo del dinero, lo de que cobramos o no cobramos. Es un tema recurrente en todas las legislaturas. Yo lo siento mucho, siempre os digo lo mismo. De verdad, mi trabajo hay que valorarlo. Vosotros sois 7, trabajáis 7, yo trabajo sola, meto muchísimas horas. Yo os dije, yo os he dicho y mantengo, jamás pediré una subida. Y así lo he hecho. Y no me beneficio de nada. ¿Vale? Pero es que me duele en el alma que siempre saquéis el tema de lo que cobramos, no cobramos. Cada uno sabe la utilidad que se le da a ese dinero y creo que sabéis la utilidad que yo le doy en este caso. Pero me duele eso, que cada 2 por 3 yo pediría que se sacara ese tema fuera de los plenos, por favor. Es que ricasco, ¿eh? Bai, alusinio baitik, Alicia. Bai. Era por alusiones, era por... Bai. A ber, ikusten doguz beste udaletxe batzuetan, udabaltza edo osoko bilkura joatea iti zema kobratzen dan. Badakigu beste herri batzuetan batzordetara joate gaiti zema kobratzen dan. Badakigu, eta ez da zornotzan kobratzen dana, ez da inondik inora, Alicia. Kobratzen dugu, eta ikusten badugu, etekinak eta lana gure beste dago udaletxe honetan edo dozintokitan. Etxean buai, lana gure beste dago. Baina jakin behar dugu ere, jakiten, eta neurtze eta noski baietz oraindu behar dela egiten dan lana, ala badagokio lan egiten dauenari, baina ikusi behar dugu ere, zeintzu dien kantitateak. Ikusi behar dugu. Eta hori uste dut arautu behar dugula, eta gu horretara goaz, arautzera. Bai, eta arautu, ez da pertsona batek izatea bai ala ez. Zen oso noz, ni berak, errenuntziatu dut soldata kobratzeari. Legintzaldi honetan. Batzorde batera joatea gaitik. Esan nuen, ez. Ze ordezkatzen dut beste pertsona bat, eta punto. Ez nua kobratzen, eta sartu neban, eta registratu neban, eta ez neban kobratu. Eta holan, eta egingo dut. Eta jarraituko dut egiten hola ikusten dutenean edo taldeak erabakiten dauenean. Baina, beste gauza bada, arautzea. Eta ninoa, araura. Eta araura, udabaltza honetan erabakiten da. Ez pertsona batek ezatea, bai edo ez. Horretara noa, eta horrein du, bakoitzak jakingo dugu. Horrekin zer egiten duen, baina nik guk salatzen ari garena, ez da zu jasotzea, baizik eta zenba jasotzen dugun. Hori da, guk salatzen duguna. Eskerrik asko Anartz. Bueno, espazio publikoaren erabilerarekin joko dut, oza, erabilera dago, hori ere basauen galderen zerranden baitan, ez? Eta tamalez eta egon gara osoko bilkura honetan hau behin eta berriro salatzen ez, egia da kanpotik berriro ere eukin dugula, jaso izan dugula honen inguruko informazioa, badakigu espazio publikoaren erabilerarako ordenantza berri bat onartzear dagoela eta gurekin harremanetan jarri aurretik, hau da oposizioarekin harremanetan jarri aurretik, badakigu interesdunekin, kanpotik enteratu behar izan garelako berriro ere, interesdunekin ja harremanetan jarri zaretela edo eta jartzen ari zaretela, elkarrizketan mantentzen ari zaretela, eta guk oraindik ez daukagu espazio publikoaren erabileraren ordenantzaren inguruko nondik norakorik. Eskatu zaizue, eskatu zitzaizuen, eta atzo izaskuni eskatu nion, nekielako Javi arduraduna bajan zegoelako, eta erantzuna izan zen, borradoreak eta ekarpenak egiten ari diren einean, oraindik ezin zaigula informazio hori helarazi ez. Baina, nondik norakoak, ordenantza horren nondik norakoak jakiterik eukiko dugu ez, informaziorako eskubidea eukiko dugu ez. Hori salaketa moduan, eta gero ja edukiari begira, nik bai jakin nahiko nuke ez, ze askotan taldeak horrela, baimena espazio publikoa erabili nahi izan duten taldeek baimena, hortarako baimena eskatu dutenean, erabili izan duzuen argumentazioa da, ez aizu baimenik emango ordenantza berri bat onartzear dagoelako. Eta zer pasatzen da, ordenantza berri bat onartzear dagoelako ez dela aplikatzen indarrean dagoen ordenantza? Eta indarrean ordenantza konkreturik espaldin badago, zein da talde horien baten zaien erantzuna. Zegia da, eta horren berri badaukagu, talde batzuei baiezkoa eman zaiela eta beste batzuei ez. Eta hori
arbitrarioki jokatzea da. Ez dago irizpide zuzenik, irizpide zehatzik, ez batzuei baiezkoa emateko eta beste batzuei ezetz. Zein da erabiltzen duzuen irizpidea? Non dago ordenantza berri hori onartu bitartean aplikatzen den araudia hori? Zein da? Eskerrik asko. Lehenengo dokumentua zaharratu barik dago. Egin barik dago. Horregatik, egiten danean eukiko duzue. Eta gero, ordenantzak gaur egun badauz, baina ez arlo guztietan. Ez arlo guztietan. Horren guran, eta irizpideak, erabiltzen duzu esan irizpideak ez, esateko, zuei bai, edo zuoi ez, ez? Zintzuk dire? Bai, parkatu. Aurreko baten komente gendun, bai, ordenantzarik ez badau azkenien zan, por dekreto alkaldia, da alkatetzak erabakitzen dauena, hori da guk ikusten izan dugun arazoa gaur egun dagoen araudian, ez dauela argi geratzen ze irizpidek erotan dauen baietzera eta ezetzera. Horreitik argitzeko da lan guztia hau egiten gabizena. Bitartean hartu dauen dan erabakia da, arau generala edo generalen eseskoa emotea, pentsetan azkenien espazio publikoa danona dana, ez dala elkarte edo interes banakako batena, eta hori izen da hartu den erabakia, salbuespen moduen erabiltzen hezkuntza sailetik datozen ekintzak. Adibidez, bastakit, Santon Tomas egunen edo izan hori ikastolan, horreri baiezkoa emon jagon. Hori da, erabilian irizpidea. Ez da konkreto, eta ordenantza honetan nahi dana da, hori, zehaztu zergaitik gauza batzuik bai, edo ze baldintza bermatu behar direzan. Azkenin segurtasuna, elkarbizitza eta interes publikoa. Hori da. Eskerrik asko, Ester, eta gainera bat ez be erantzuna batik. Baina zergatik, parkatu, zergaitik batzuei bai eta beste batzuei ez, zergaitik ikastetze konkret, eta ez nago ikastetxe horrei baimena ematearen kontra alderantziz. Guk talde moduan bermatu nahi duguna da baimen hori guztiei ematea, ez? Baina zergaitik ikastetxei bai ez. Badakizu horrek berezitasun bat bai, eta badakigu ordenantza konkretu bat ez dagoen enean alkatearen eskumena dena. Baina hori orduan era bat arbitrarioa da, eta gainontzeko taldeek, eseskoa jasotzen duten gainontzeko taldeek, arbitrarioetzetar dezaketze esaten dute, batzuei bai, baina beste batzuei ez. Parkatu. Erabakia hori da. Erantzute dago, ja. Bai, erabakia hori da. Arautute geratuko da, eta klaru geratuko da. Gauzak klaru geratuko diez. Orduan, horregaitik egiten dugu. Ja, eta bukatuko da. Ja, bai, bale. Guk ez da, Vamos. Nire ja hitzartzeakin bukatzeko eta azkeneko galderekin erroldatzean inguruan, eta, egia da urtarrian, herriko eragile edo talde desberdinen ekimenak medio guk eskatu izan genuen erroldatzearen inguruko gai hau batzordean jorratzeko, eta zein izan zen gure sorpresa, etzela batzordean landu, eta gero zuek alde bakarrez proposatu, gai hau lantzea proposatu zutenekin alde bakarrez bildu zinetela, ez? Talde horiekin harremanetan jarrita esan ziguten udal gobernuaren jarrera zentzu horretan positiboa dela, ez? Eta orduan guk zentzu horretan ez daukagu inolako eragozpenik, baina bai patente utzi nahi duguna da honen inguruko legedea bat dagoela, eta behin jada norbaitek erroldatzea eskatzen duenean, erroldatze hori ezin zaio laukatu. Gero beste gauza bada, aztertu behar izatea benetan erroldatze horren atzean dagoena, benetan etxe bizitza horretan erroldatuta dagoen edo ez. Baina behin errolda eskatuta, errolda hori ezin daukatu. Eta guk badakigu, eta batez ere badakigu atzerritarrekin egin izan dela, badakigu errolda eskatu dutenean, eskaerarekin batera, zuzenean eskaera hori ez dela izapidetu, batez ere aitzakiarekin esan ezke bermatu beharra daukagu zuk esaten duzun hori egiazkoa den edo ez. Baina legeak argi uzten du, legeak esaten du zuk erroldatu, eta gero, bai estatu benetan zuk esaten duzuna egia den edo ez. Beste gabetan nahi duguna da, zentzu horretan, eta bai salaketa hau helarazi nahi dugu, ez esatea, mesedez legearekin bete. Beste gabe, Eskerrik asko bego. Zozer gehiago? Gaizka? Ezin az, Juan, etxera zirkuan parte hartu barik, izango bakarra. Parte hartzen ez da buena, Venga, ba. Bueno, ba.
Nahi dugu adierazi, gure hainbatetan adierazu dugu, baina gaurkoan nahi dugu adierazi, gure desadostasuna osoko bilkuren ordutegiarekin. Gaur goizeko 8:00, aurreko legintzaldian ere, EJ-ko ordezkari bate legintzaldia joan behar zuelako goizeko 8:00 egin genuen, legintzaldi osoan ez, baina tarte luze batean bai. Oina apirilean dugu zautuzken, dakotaki bat emaz errentan joango dan, eta arazo berdin jaukiko dugun edo ez. Eta honek, bai 8:00 izateak eta bai 9:00 izateak, familia kontziliaziorako eta lan kontziliazioan ere eragina deko. Hemen gauzen askorengan. Eta hori alde batetik. Eta beste alde batetik osoko bilkurak publikoak dira. Eta publikoak diren enean, udalak sustatu, bultzatu beharko leuke parte hartze hori. Baina ez parte hartzea ordainduz. Eta, ze balore transmititzen dugu, Koldo, gizarteari? Hori da zuen ikuspuntua, ikuspuntu kapitalista neoliberal ankerrenaren baloreak. Parte hartzea, ordaindu eta diruz ordaintzea. Lanketa bat egin beharren eta norberaren ekimenetik eta norberaren konpromisotik, gizarteari zerbait eskaini aldiogunaren ikuspuntu hori sustatu beharrean, Eta baina horretarako parte hartze politika sendoa behar dire. Eta egun batetik bestera horrek ez dira egiten. Eta hori da zudeko zuen handicap handi bat. Oin harteztu zuen hain, da, klaro, oin batean, ezin da. Parte hartzaren kultura bat errotu behar da. Eta horretarako, neurri bat izango litzateke, neurritako bat izango litzateke osoko bilkurak arratsaldez izatea. Zertarako, parte hortze hori jendearen gandik hurbil egoteko, ze plenoak dira udal gobernuaren kontrol eta fiskalizaziorako organo gorena dira. Eta bitu zelako seriotasuna. Edo seriotasun falta, zirkoa, zuk esan duzu. Itxela, zirkoa. Itxela. Eta hori, eta egiten duguz, eta hemen erabaki garrantzitsuak hartzen dire. Zornotzaren etorkizuna baldintzatzen daben erabaki hartzen dire, eguneroko funtzionamendurako erabaki hartzen dire, behitu zenbat eztabaida eduki dugu zen hemen, eta nik uste dut horretan herriko jendea be parte izan bar dela, eta horra auki utz ugari ikusten dudaz. Orduen, ez dugu ulertzen, RKR ja historikoki goizero edo ostiral goizetan jartzearena, eta galdera da, ez dakit galdera holandan, ez dakit erantzuteko gai izan bazen, edo idatzi sartu behar duan, edo zer abantail ikusten diozue goizez egiten? Indugu gero honetaz, orduen eskerrik asko gaizka. Ez parkatu, ez dago erantzunek, niri benetan, ala esan dugana. Pleno baten, gobernuaren kontrol eta fiskalizaziorako organo baten galderak egitea eta ez erantzutea, paso egitea, horrengo puntora pasatzea, iruditzen jat, gardentasun faltaren, baina faltaren izugarria. Inguruko begiratuko dugu, parkatu, nire hau hitz egiten ez moztu. Parkatu, nire dekotxik. Venga ba, hala. Orduen, geuzie da, esan dutxut, hau, honetaz berbain din dogule, eta erabakia hartute dauela. Orduen, ez dago erantzunik ez dauela. Hori da erantzuna. Bale? Bituko nire esporzinoakin, bale? Bale, aporret, inguruko mugakide deko guzen herriak aztertuz, bale? Hau da metaforoa moduen, ez dakit, kontrako noranzko ondoan gidariaren metaforan parekoa da. Durangoko udala asteazkenak 6etan, Galdakako udala osteguna 6etan, Gernikako udala asteazkena 7etan, Lemoako udala asteazkena 7etan, Igorre asteazkena 6etan, Larrabetxu asteazkena 7etan, Jurreta asteazkena 7etan, Basauri osteguna 6etan, Etxebarri asteazkena 8etan, Ermuan asteartea 7etan. Ez dakit, holan jarraituko dugu. Bakarrak izaten eta jendearen parte hartzea oztopoa jartzen, eta behar dugunean jentea parte hartzea, diruz ordaintzen. Eskerrik asko gaizka.
bukatzeko, zirkoakin bukatzeko. Bai, nik eskerrak eman egia da, sartu dugu zen galderetatik egia da batzuei erantzuna eman diezuela, baina larria da alkatea joan behar izana hortara heltzeko, ez? Oso larria da. Eskerrik asko. Eskerrik asko denori, eta bukatutxat ematen dugu plenoa.